Egia esateko plazerra handia da mai inguru berezi edo asamblada erraildoi honetan parte hartzea, baina erronka handia ere, eh? Eta, bueno, ba, ea asmatzen dugun. Ni lehenengoa naiz eta badakizue oso ondo antolatuta dago hau eta galdera batzuk eman dizkigute eta niri tokatzen zaidana da, ez boteretze feministaren ezaugarren inguruan hitz egitea, ez? Hau da, zertaz ari gara boteretzea ari garenean, bai? Nik esango nuke, eta hau da beste lagun batzuekin partekatu dituan ideiak, agian singularrean hitz egingo dut, baina batez ere Zumalabeko kideekin askotan eztabaidatutako gauzetaz arituko naiz, ba hori ez, boteretzeaz ari garenean, erabakitzeko, ekiteko, eragiteko, eta aldaketa sozial sakonak gauzatzeko gaitasunez ari garela. Eta ez da gauza bera eragitea, eta aldaketa sozial sakonak ez gauzatzea. Hori, ideia hori bukaeran berri sartuko dut, bai. Bestalde iruditzen zait, hori boteretzea, ez, alduntzea, jabetzea, ez, bueno, badela, nola ez, Latinoamerikako emakumeen gandik jaso dugun, ez, kontzeptua, eta horrela denez, ba, nola bait, ez, boteretzea berdin feminismo, ez, egiten dugula. Eta nere ustez, ba, edo daukadan galdera da, ea, boteretzea, boteretze oro feminista ote den. Eta nik ezetz esango nuke. Zergatik ezetz, ba, boteretze feministari buruz pentsatzen dugunean, nire ustez, ez, edo niri burura datorkidana da, boteretze kolektiboa, eta horretarako gustatuko litzaidake irukiaren, ez, ideia ekartzea ona. Irukia bada, ez dakit, bizat, guk, ez, Zumalaben askotan erabiltzen dugun ideia bat, eta hor kokatuko genuke nia, hau da, ez, hemen gauden, ez, bakoitzaren norbanakotasuna nahi baldin baduzue, taldea, ez, amentxe, bueno, ez edo, bakoitza bere kolektiboan elkartzen garenean hor sortzen diren harremanak eta bar, eta proiektua izango litzateke egitasmo politikoaren helburu zehatzak, ez? Gaur egun, hementxe, ez? Bilgune proposatzen diguna da, ba, Euskal Herria feminista bilakatzea, eh? Izan hori izango litzatekela proiektu politikoa. Orduan, uste dugu, ez, iruki horretan, ez, ertzetan dauden hoien artean oreka bat mantendu behar dela. Eta, baliteke, ez, gertatzea pertsona batek, bueno, ba, eragiteko gaitasun handia izatea, baina hori ez izatea onuragarria ez taldearentzat, ez da proiektu politikoarentzat, bai? Ez dakit, adibide tamalgarri bat jarriko dut, baina ez, ba, Julieta Paredesekin gertatu da dena orain dela gutxi. Edo, erresagoa da batzutan, ez, urruneko adibideak jartzea, baina pentsa aldugu ere, bueno, ba, inguruan gertatzen diren gauzatzuk. Baina, bueno, azken finean, ez, boteretze kolektiboari buruzari garenean, esan nahi duana da, ez dugula hitz egiten norbanakoen boteretze geiketaz, baizik eta beste gauza batetaz. Eta uste dut, Mirenek oso ondo esan duenez, ez, ba, privilegioi buruz hitz egin behar dugula. Ez? Eta privilegio batzuei uko egin beharko diegula. Ni hemen nago, txuria naiz, beste gauza batzuk izateaz gain unibertsitateko irakaslea. Ez daukat ez 18, ez da 88 urte, eta gainera lehena naiz mai inguru honetan hitz egiten, eta besteek baino denbora pixka gehiago daukat, ez? Hori privilegio bat da. Bai? Orduan, uste dut hortik abiatu behar garela, eta uste dut, ba, Mirenek esan duen moduan, ez, ba, nolabait, ez, hor gizonezkoek privilegio askoi uko egin behar dietela, eta dakit, oso prest dauden, baina bestelakoek ere ba, horretan zerbait egin beharko dugu. Eta uste dut hori badela, ez, egin behar dugun ariketa bat. Eta uste dut boteretze kolektiboak ariketa horretaz gain ere bestelako biluzte batzuk eskatze dizkigula, bai? Kolektiboki boteretzeko, ba, bilusteko prest egon behar dugula. Azken finean, nolabait, ez, boteretze kolektiboak bilatu behar duena da, ez, desberdintasunak, desberdinkeriak ez bilakatzea, ez? Eta horretan, bueno, ba, errenuntziak ere lekua izan behar dute. Eta nolatan ez, ba, mugimendu feminista barruan gauzatzen diren privilegiotaz ere hitz egin beharko dugu. Hori ere aurre egin beharko dugu. Baina, bueno, egin dezagun aurrera, ez, nolabait ere, eta hemen aniztasuna aipatu da, ez, uste dut, bueno, ba, Euskal Herria feminista bilakatzeko, hori, ez, anitzak garen pertsonen arteko aliantzak ezinbestekoak direla, baina, bueno, ba, alde batetik galdetu nahi nuke, eta beste galdera bat, ez, zenbateko aniztasuna dago gaur hemen batu garenon artean,
zilegia alda gure artean aniztasunari buruz hitz egitea ze punturaino, eta bestalde ere, bueno, ba, aniztasunak kudeatzea ez dela gauza erresa, ez? Eta askotan, ba, ez dakit, ez? Horretan ere pentsatu behar dugula, hor sortuko diren arazoetaz, eta preste egon behar dugula erosoak ez diren egoeretan egoteko. Eta nolabait aitortu ere, ez? Ez erosotasunak, ba, nolabait ez bideak erakusten dituela, bai? Nik uste dut hor bigako daudela alde batetik hori, ez? Ez erosotasunean egongo garela, bueno, ba, jakitea eta horretarako preste egotea eta gero baditugula, ez, aliantza hoiek sustatzeko bueno, ba, herramienta batzuk. Uste dut batzuk, dagoeneko erabiltzen ari garela, badela, ez? Ba elkar ezagutzeko, ez? Uneak eta guneak sortzea, uste dut hau, ekimen hau, horren adibide badela, ez dakit, ez, entzuketa aktiboa praktikatzea eta hor ere, ez, ba, nolait, itzulpengintza lanetan egongo diren lagunak izatea eta ez bakarrik, ez, Gasteizko lagun horiek hortxe daudela, ez, egiten ari diren bezala, euskaratik gaztelerara, baizik eta mundua ulertzeko ikuskeren arteko itzulpengintza eta zubilanak egingo dituzten pertsonak behar ditugula eta baita ere behar dugu eta ez ekitaldi hau ireki dituzten pertsonek ere hori aipatu dute, gu eraldatuak izango garela, bueno, edo eraldatuak izateko irekitasuna. Hau da, besteen iritziak entzun eta gero agian nirea aldatuko dudala. Eta hori ere uste dut batzutan kostatzen zaigula, bai? Era berean eta bai, ez? Boteretzeaz ari garenean uste dut eta baita ere, ez? Hasieran aipatu duten boteretzea esparru ezberdietan gertatzen ari den zerbait dela, bai? Eta gustatuko litzaidake beste galdera batzuk botatzea, ez? Erabakitzeko, eragiteko eta eraldaketa bultzatzeko gaitasunez ari garenean, zer dugu buruan? Nolako trebetasun eta jardueran datozkigo burura, ez? Gure feministometro kolektiboak, ez? Zeintzuk jasotzen ditu? Eta pertsonalak, ez? Pentsatzea hori, ez? Boteretzeko, bide modu hizkuntza ezberdinak daudela eta ia zeleku egiten diogun adibidez, ez? Ba, plazerrari, elkarrekin ondo pasatzeari, ez, boteretze horretaz pentsatzen dugunean. Edo hemen aipatu den zerbait eta egiten ari garena, baina uste dut esperimentazioari edo leku gehiago utzi beharko geniokela. Bukatu aurretik esan hasieran esan dudana berreskuratu nahi nuke, nire ustez, ez? Jendartea feminista bilakatzea, ez, proiektu politikoa bada, egin behar duguna da, ez, nolabait aldaketa sakonak sustatu, eta ez dakit ze punturaino lortzen ari garen. Uste dut mugimendu feministak eragiteko gaitasuna handia duela, baina zenbait arlotan ba, eraldaketa sakonak sustatzera ez gara ailegatzen. Edo bintzat hori da nik dudan impresioa, eta batzutan uste dut hobe dela, horrela dela onartzea, ze pentsatzea egiten ari, osea, izaten ari, izan nahi dugun eragin hori izaten ari garela, horrela ezpada, ba agian leku okerrera garamatza. Eta, ba, orain bai benetan, ez, bukatzeko galdera batzuk, hiru galdera botako ditut, bai? Lehenengoa, mugimendu feministaren baitan, nondik eta nola eraikitzen ari da boteretzea egun? Kolektibotasunari dagokion garrantzia aitortzen aldiogu, eta bukatzeko, ez, bakoitzak bere obsesioak, nia taldea proiektu irukia kontuan hartzeak zenolako ondorioak, edo zenolako ekarpen izan ditzake. Eskerrik asko.